Puzle baten moduan osatzen duzu zure bizia. Ez daude osorik, pieza guztiak bere lekuan izan arte. Puzle baten moduan osatzen duzu zure bizia. Bilabonan hemen bolatoki bat antolatu duzue, montatu duzue, azaldi guzue, herritar asko animatu da parte hartzera. Bueno, oendik goiz da, 10 aldean hasi gera, eta, bueno, movimentu pixkat ikustea, oendik jendea, oendik oien nagoa, baina, bueno, pentsatzen dugu jende mordoizkat etorriko ala. Zutxunea betetzen, zure behaz legunek apurka osatzen. Taldea sortu berria da, garai batean bazan hemen behartzenan Bilabonan bolatoki bat, eta aurten berriz berreskuratzeko aleginakin behartzenan ja atea dugu talde bat, eta asmoa da, ja urrungo urtetik aurrera ja txapelketan parte hartzea. Dagoeneko ja 40 bat bagabiltza, bai heldu eta bai umetarten, eta ja herri mailako txapelketan hasia dira. Urrungo urtean aber ja ofizialetan hastean. Izan ere hemen helduentzat jarri duzu bolatokia, baina hemen txikienak ere beraien tokia ere badute boloekin aritzeko. Bai, bat jarri dugu zea bat, Portatila Federaziokoa jarri dugu luzera reglamentarioekin, hoik helduntzako eta txikintzako ere geho bukaeran asmoa genuen jartzeko, baina ez aspertzeko jarri dugu txiki bat, eta geho goiz bukatzen badu sartuko dugu beste ere bai. Bueno, hemen berez Gipuzkoaldeen bai Donostialde Urni eta Ernal ingurtan badago, modalidade hau, eta Goierri alden bai, Goierri alden asko daka, baina tarte hau galdu, Tolasaldekoa, eta horren pixkat berreskuratu nahian gabiltza, eta lortze daun Gipuzko mailan hemen alderdi honetan behintzat bolataia ezagutzera ematea. Eta Santio jaiak izanik, nola hobeto herriko festetan sartzea baino horrelako bolatoki bat, Ez, ala behar du, behintzat herriko festetan jendia orduan animatzen zaigu gehiago, eta bueno, ezagutzera emateko ere orduan eunika proposena. Itxasorat izan banintz, bilar geratzeko nean, gara ez dago zer sortu, puzlea amaitu da. Bizi ospatuko dugu, azkenekoz bagina bezala. Zartan dukez gaitezen, damuzko olatuen aurrean. Paperezko patelean, ego aizean eskura. Universo